Referente nagusi bat, gauzak egiteko moduagatik eta berak zuen xarma hain bereziagatik. Mikel Laboak abildade bat zuen beste inork izan ez duena. Edo zein gai hartu, estilontako hartakoa eta misterio izugarri bat eman. Hori da niretzako Mikel Laboa. Hace muy pocas horas que he perdido un amigo, y creo que hemos perdido un amigo mucha gente, y un grande de muchas cosas, ¿no? Baliatu zituen, kantatu zituen iparraldeko kantutegiko hainitz kantu. Eta holaxe, bazuen iparraldearekiko harreman berezi hori, intimoa, berezia. Ez dok amairun denak izan dira ikonoak niretzat, denak dira ikonoak niretzat. Eta bereziena, agian bereziena Mikel zen. Si t'he de ser sincer, jo crec que avui és un dia de dol nacional per Euskadi. Baita ere adeitsua, adi zegoen pertsona beti, eta adeitsua jende gaztearekiko, jende gazteak egiten zuenarekiko. Eta beti geratuko zait hori. Adiskide baten, kultur gizon baten eta pertsona guztiz oparo baten oroitzapena. Eta nik uste dut ez musika munduak bakarrik, edozein euskaldunek maite izan duen eta miretxe izan duen pertsona dela, eta hori ez da hain maiz gertatzen gure artean.